Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Euskal Herria Bilduko parlamentari den Bakartxo Ruizekin eta 6 elkarteko Maite Zigandarekin hitz egingo dugu. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra, Nafarroako gobernuak abuztura arte aurrekontuaren 160 gauzatu duela da. Argazkian, osasunaren estreinaldi txarra irudikatzen du. Horretaz gain, Nafarroan 363 kasu berri eta 3 hildako erregistratu direla azpimarratzen du azalean. Bestalde, 450 emakumeek sareen bidezko mehatxuak salatu dituztela jakinarazten du. Gaia aldatuz, gaurko Notiziasek Trenasako langileen esperientziak jasotzen ditu, eta ez dutela instalazioa itxiko denik uste nabarmentzen du. Bukatzeko, Iruñeak ez duela kaleen 160 baino gehiagori eragiten dien 30ean zirkulatzeko araua onartzen aipatzen du azalean. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra, beste herrialde batzuetan bizitzeko Nafarroa uzten duen populazioa handitu egiten dela da. Argazkian, sadarrerako itzuleraren dezepzioa irudikatzen du. Horretaz gain, Noaingo intermodalak Bartzelonako portuarekin 400.000 tona mugitzen dituela jakinarazten du. Gainera, COVID-aren egoera azaltzen du, eta Nafarroan 363 positibo berri izan direla azpimarratzen du. Azkenik, kiroletan, Nafarroak atletismoko sub-23 nazionaleko 12 domina ekarri dituela aipatzen du. Gararekin jarrai dezagun. Titularrak dioenez, Urkulluk gero iristea kostatzen zaien krisiaren aurkako fondoak iragartzen ditu. Argazkiaren bidez, atletikek Ipuruan irabazi duela jakinarazten du. Gainera, Abigail Huertas psikiatraren hitzak jasotzen ditu azalean. Zer gertatuko den ez jakiten eta horregatik ez sufritzen ikasten ari garela esanez. Horretaz gain, analisi bat ere eskaintzen du gaurko garak. Trumpek galduko balu zer gertatuko litzatekeen aztertuz. Bestalde, estatuko indarkeriaren biktimak oroitzeko ibilaldiaz ere mintzo da egunkari hau. Eta amaitzeko, Nagorno-Karabaj berriro ere gatazka belikoaren eszenatoki dela azpimarratzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Nafarroan azken egunean koronavirusarekin 3 pertsona hil direla da. Horretaz gain, Non dago Mikel dokumentalak epaimahaiaren aipamen berezia jaso duela azpimarratzen du komunikabide honek. Eta azkenik, KAFek Castejongo Trenasaren lantegia itxi eta 118 langile kalean utziko dituela jakinarazten du. Pasa gaitezen udalerrietako albisteak ikustera. Barainainekin hasiko gara. Egoera dela eta gizarte eskolak urtarrilera arte jarduera guztiak bertan behera uztea erabaki du. Hala ere, beste zenbait jarduera eginen dira herrian. Adibidez, gaur arratsaldeko 7:00 Richard Wendlinek Journalism on Trial izenburuarekin hitzaldia emango du ingelesez Barainaingo liburutegian. Gainera, Lagunakeko mendi taldeak bere jarduera berreskuratu du, martxotik geldirik egon eta gero. Mendi taldeak irteerak antolatzen ditu urte osoan zehar igandeetan, Nafarroako geografiaren hainbat tokitara joateko. Zailtasun maila desberdina dute txango horiek, erabiltzaileak erabaki dezan zeinetara joan nahi duen. Antolatzen diren ibilaldiak goizekoak edo egun osokoak izan daitezke, eta seihileko bakoitzean egiten den ibilaldien egutegian zehazten da informazio guzti hori. Txango horietan parte hartzeko prezioak desberdinak dira, lagunak zerbitzuko abonatuentzat eta abonatu ez zirenentzat, baita ibilaldiaren iraupenaren araberakoak ere. Ibilaldi horietan parte hartzeko beharrezkoa da urteko mendi lizentzia indarrean izatea. Hori, urtero kudeatu daiteke Lagunak udal zerbitzuko kiroletako bulegoaren bidez. Izena aurrez aurre eman daiteke Lagunak udal zerbitzuan edo baita bertara telefonoz deituta.
Agendarekin jarraituz, urriaren 1 ostegunean, bertso jaialdia ospatuko da arratsaldeko 7 musika eskolako patioan. Barainaingo festetan ospatu ezin izan zen saioa eginen dute Mintxo Astiz barainaindarrak, Maialen Lujanbio, Aitor Mendiluze eta Erika Lagomak. Urriaren 2 gainera, ostiralean, Xaxardi ipuin kontaketa egongo da udaletxeko erabilera anitzeko aretoan arratsaldeko 5:20 gutxitan eta 6etan. Ilustrazioak, narrazioa eta bertsolaritza elkartzen dituen kontaketa eskaintzen dute Joana Ziganda eta Iker Uribek. Arangurenera pasako gara. Asteazkenean, Bentura Ruiz ipuin kontalaria egongo da arratsaldeko 6etan kulturetxean sarrera librearekin. Gainera, ostiralean arratsaldeko 8etan gazte eta helduentzako Everybody Needs Heroes antzezlana egonen da ikusgai 6 euroko sarrerarekin. Eta azkenik, igandean, arratsaldeko 6etan, familientzako musika antzerkia egongo da Dubi Kids taldearen eskutik. Emozionario show divertigarri eta parte hartzailea eskainiko dute. Showak etxeko txikienei emozioak hurbiltzen dizkie, musikaren eta jolasaren bidez sentitzen dutenari izena ematen lagunduz. 3 urtetik gorako dago zuzendua eta sarrerek 3 euroko prezioa dute. Iruñearekin bukatuko dugu. Antzerki aroa euskarazko gazte eta helduentzako antzerki zikloak, Iruñeko udalak antolatuta, udazkenean 3 proposamen aurkeztuko ditu Aldatzen Laguntzen, Xake Produkzioak eta Ados Teatroa konpainien eskutik. Obren argumentuek gaurkotasun handiko gai desberdinak hartzen dituzte hizpide. Adibidez, sexu eraso bat eta ondorengo prozesu judiziala. Gizonezkoek gizartean dituzten rolak eta bere sentsibilitatea agertzeko duten espazioa. Eta gaixotasun mentala eta suizidioa. Zikloa irailaren 30ean hasiko da asteazkenean eta urriaren 28 arte eskainiko ditu ikuskizunak. Nafarroako antzerki eskolan izanen da eta saioak 8etan hasiko dira. Sarrerek 8 euro balio dute eta salgai daude leihatilan eta webgunean. Nagoreren istorioa izanen da protagonista lehen saioan antzerki aroaren denboraldi honetan. Birritan bortxatuan, Aldatzen Laguntzen konpainiaren antzezlanean, bere burua honela aurkezten duen emakumea ezagutuko dute ikusleek. Nagore naiz, 54 urte ditut eta oraindik ere ezin dut sinetsi horrelakorik gerta litzaidakeenik. Orain dela 3 urte herriko festetan bortxatu ninduten. Ezagutzen nuen mutil batek bortxatu ninduen. Bere izena aipatzea ere kostatzen zait. Bai, barkatu, bere izena Mikel da. Obrak ibilbide bat egiten du. Nagorek, bere beldurrak gaindituz, kasua salatzea erabakitzen du eta bere bigarren amesgaiztoa hasten da. Prozesu judizialean zehar bizi izandako sufrimenduak eta gizarteak egindako balio iritziak. Bigarren emanaldia, fadoak entzuten zituen gizona obra, Xake Produkzioakena, maskulinitate kontzeptuaren inguruan hausnartzen den bidaia da. Eta urriaren 14ean izanen da ikusgai. Hirugarrena eta azkena, performance antzerkia izango da urriaren 28ean, gaixotasun mentaletara hurbiltzeko. Gai aldatuz eta amaitzeko, Iruñeko udala Go Green energia trantsiziorako eta aldaketa klimatikoko estrategiaren bitartez, baso kudeaketa jasangarrian ari da lanean. Tokiko basoak berreskuratze aldera. Xede hartuta, udalerriko bioaniztasuna handitzea. Udalak 15 baso hektaria ditu jabetzan, zenbait lursaietan. Ostiral goizean, software berritzaile baten erakustaldi bat izan zen, zeinak inteligentzia artifiziala erabiltzen baitu baso inventario bat egiteko. Softwarean garatzaileek udalaren jabetzakoa den Larizio Pino multzo batean egin zuen entsegua. Nafarroako Gobernuko nekazaritza eta basogintzako ikastetxe integratuko 21 ikasleren aurrean. Lehenagotik ere, bazegoen zerbaitetik abiatuta lurreko laser eskaner sistema mugikor batetik, programak baso masei buruzko datuak jaso eta interpretatzen ditu modu automatikoan. Horrela, laserrak 300.000 argi pultsu bidaltzen ditu segundoko. Izpiak zuhaitzaren kontra jotzean puntuzko hodeiak sortzen dituzte. Gero, informazio hori garapen berriko software horretatik pasatzean, modu automatikoan itzultzen du bere ekintza eremuan aurkitzen dituen aleen diametroaren, garaieraren, enborraren volumenaren eta bestelako datuen interpretazioa. Gainera, horien georreferentziare egiten du. Programa gai da ondoren informazioa emateko zuhaitz bakoitzari eta maila, partzela eta hektarearen arabera metatutako balioi buruz.
zein baso masaren batez besteko balioak adierazteko. Gaztela Mantxako Unibertsitateak nazio mailako proiektu baten barnean ikertzen duen sistema honek helburu ditu doikuntza handiagoa eskuratzea baso masen inbentarioetan eta eskuzko neurketa tradizionalen kostua murriztea. Ikusitzagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, giro lasaia izango dugu. Hala ere, egunaren lehen partean hodeiak ugariak izango dira, eta Kantauri isurialdean, batez ere ekialdean, zirimiri pixka bat egin dezake. Arratsaldean hodeitza saretuago egongo da, eta ostarte ederrak ikusteko aukera izango da. Lehen orduetan, mendebaldeko haizea ibiliko da, baina eguerditik aurrera iparraldera aldatuko da. Temperatura maksimoak pixka bat igoko diren arren, 20 gradu azpitik geratuko dira oraindik. Bihar, asteartearen hasieran, lanbroa eta lainoa agertuko dira. Gainerako orduetan giroa nahiko argia izango da, baina zeruan tarteka agertuko diren erdi mailako hodei eta goi hodeiek zerua partez estaliko dute. Goizean goiz, hego haize ahula ibiliko da. Egunaren erdiko orduetan berriz, kostaldean brisa sartuko da. Barnealdean, temperatura minimoak baxuak izango dira. Maksimoek berriz gora egingo dute, barnealdeko zenbait lekutan nabarmen. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Ah, Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ez da? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Goazen gaurko efemeridekin. 1932ko irailaren 28an, Victor Jara, txiletar abeslaria, antzerki zuzendaria eta aktivista jaio zen. Gainera, 2 urte beranduago, 1934 urtean, Brigitte Bardot aktore, abeslari eta idazle frantziarra jaio zen. Horretaz gain, 1966ko irailaren 28an, André Breton poeta frantsesa hil zen.
Eta bukatzeko, gaurko egunez, 1972an, Dita Von Teese estatubatuar modeloa eta burleska artista jaio zen. Kaixo, Bakartxo, egunon, zer moduz? Ongi, eta zuek. Ongi baita ere. Bueno, gaurkoan hitz egingo dugu pixka batez, azken boladan Euskal kartzeletan 2 pertsona hil dira, eta salaketa erakundearen arabera estatuan 100 piko dira ja. Nola da posible hau gertatzea? Bueno, nik uste aspalditik salatzen, ez bakarrik salaketak, baizik eta beste hainbat eragile sozial eta politikok egin dugun salaketa bat berriro ere gelditzen da agerian, ezta? Espetxe politika honek eta are gehiago mendekuan oinarritutako salbuespen espetxe politika sari baldin bagara, halako dramak, halako egoera tragikoak sortarazten ditu, eta oraindik ere administrazio publikoek eta Espainiako gobernuak, ze hori da azken batean eskumena daukana, muzin egin diote benetan gaiari behar bezala heltzeari. Nik uste Igor González Solaren kasuan eta baita, Zabaian orain dela pare bat aste izan genuen horren berri, preso nafar batek ere bere buruaz beste egin izanak adierazten du kartzelak deshumanizatu egiten duela, kartzelak hil egiten duela, eta badela momentua benetan zigorra betetzen ari diren personek behar dituzten baldintzak eta baliabideak izateko, benetan kartzelek teorian izan beharko luketen funtzioari heltzeko, eta ikusten dugu ez dela hori errealitatea, baizik eta bizi baldintzak oso gogorrak direla kartzeletan, eta preso jakin batzuen baitan are gogorragoak preso politiko ezari baldin bagara. Eta adibidez, kasu honetan, COVID-19 guztiak suposatzen dut guztia okertuko zuela ez eta gehiago konplikatu. Bai, nik uste jendartean oro har bizitzen ari garena, are gehiago eta are lazgarriago bilakatzen dela kartzela barruan, ezta? Kartzelak ez du inondik inora osasun eskubidea bermatzen, hori baldintza normaletan, eta pentsa pandemia baten kasuan, bai kutsatzeak ekiditeko, bai gaixotasun, edozein gaixotasun, baina COVID-19 ari baldin bagara, horien tratarerarako, arreta psikologiko eta arreta mediko, egoki bat izateko, dituzten zailtasunak agerian geratzen dira. Eta, esango nuke, azken hilabete hauetan, salaketak, sarek, foro sozialak, etxeratek, hainbat eragilek, hainbat manifestu jarri dituzte publikoki, eta lortu dute, nolabaiteko atxikimendua, eremu sozial, sindikal eta politikoan behar, baino gutxiago segurazki, baina esateko kontestu honetan ere neurri bereziak hartzen ari dira jendartearen eremu guztietan eta kartzeletan ere beharra dagoela presoen bizi baldintzei erreparatzeko eta hasteko eta lehenik eta behin. 10 nafar daude Nafarrotik Iruñeko kartzelatik kanpo, zigorra betetzen, eta horrek ekarri dien arazoetako bat da, konfinamendua iritsi zenean, hainbat hilabete egon direla, senideak ikusi gabe, bizik egiteko aukerarik izan gabe, eta horrek eskatuko luke, gutxienez, lehenik eta behin, nafar hoe guztiek, Iruñeko kartzelan, kartzelera ekartzeko lehentasunezko elementu gisa. Hori izango litzateke neurri garrantzitsuena ez, eta gero ze beste neurri ere hartu beharko lirateke, zuen uste? Kontestu honetan, esango nuke lehenik eta behin, eta badelako garaia salbuespeneko espetxe politikari amaiera emateko. Oso poliki ari dira 3. graduak edo baimenetarako bidea egiten, 10 preso daude, 3 laurdenak zigorraren 3 laurdenak beteta dituztenak, hainbat preso daude 70 urtetik gora dituztenak eta kartzelan daudenak, hainbat preso daude oraindik ere gaixotasun larriekin eta horiek kalean egotea, etxean egotea ezinbestekoa da. Osasun ikuspegitik
eta mendekuan oinarritutako espetxe politika krudelari zentzugabeari amaiera emateko. Eta bestetik, esaten genuena, Iruñeko kartzelak plaza 150 rean utzik ditu izan zitzakeen plazak. Eta kontrara, 10 preso dira Nafarrotik kanpo daudenak. Teorian, kartzela legediak eskatzen duenaren arabera, arraigoa bermatu behar da, sorlekuarekin edo bizitokiarekin, senideekin kontaktua erraztu behar da, eta egungo espetxe politikak hori erraztu ez, baizik eta aitzitik hori zaildu egiten du. Eta kontestu honetan iruditzen zait, esaten genuena, ezta? Beste eremu guztietan neurri bereziak hartzen ari dira, eta kartzeletan ere hartzea ezinbestekoa da. Eta, orduan, heriotza hauek ekidin zitezkeen? Bai, ekidin zitezkeen. Bi kasuetan, eta tamale psikologiko jakin batek ekarri du, ezta? Azkenean halako erabakiak hartzea, halako amaiera bat ematea. Eta hori administrazioaren eta kasu honetan estatuaren erantzukizuna da neurri batean, estatuaren mende, estatuaren tutela horren pean dauden pertsonak dira, eta jakinda kontestua eta egoera personalak ere zein diren, administrazioak erantzun behar dio behar horiei, eta pentsatu behar du, kartzelak zertarako balio behar duen. Kartzelak txikitzaileak dira, espetxe politika txikitzailea da, eta nik uste, garaiz gaudela, halako zerbait berriro gerta ez dadin bermatzeko. Eta hori da, momentu honetan inoiz baino garrantzia handiagoz mahai gainean jarri behar den zerbait. Orduan, erantzukizunak ere norbaitek hartu beharko lituzke, ez? Bai, baina badakigu, eta estatu osoari begiratzen baldin badiogu, eta ez da bi kasu bakarrik, baizik eta estatu osoan zehar eta Zabaian adibidez, Arabako espetxean gertatzen dena, benetan lasgarria da. Urtero, eta zenbakiak hor daude, ezta? Urtero, halako gertaerak bai gaixotasunak jota, bai bere buruaz beste egiten duten presoak daudelako, baina heriotzak kartzeletan ez soilik Hego Euskal Herriko kartzeletan, baizik eta estatu osoko kartzeletan benetan zenbakiak atentzioa emateko modukoak dira. Eta beraz, egungo espetxe sistema osoa auzitan eta kolokan jarri behar den momentua da. Eta are gehiago, mendeku politikan oinarritzen den salbuespen legediari begiratzen baldin badiogu eta euskal presoek pairatzen duten egoerari begiratuta. Hala ere, esan duzun bezala, halako zifrak izan da, ez da inbeste hitz egiten gai honi buruz? Nik uste sektore askotan ez dagoela interes berezirik gai hau mahai gainean jartzen. Gai honek azkenean sektore batzuei begira, ez dakit nolako politizazioa ekartzen duen, baina ezinbestekoa da. Ezinbestekoa da, iruditzen zaigulako edo sektore batzuei iruditzen zaielako askotan kartzela dela, jendarte honetan soberan dauden personak gordetzeko, baina bai aparkatzeko toki bat, molestagarriak diren personak gordetzeko tokia, eta ez dagoela benetan halako kontzientziarik, halako kezkarik kartzelek izan beharko luketen. Helburua zein den, pertsona guztiek daukagula gure askatasunak mugatuta izan da ere, eta kartzelan egonda ere, gure eskubide guztien jabe garela, bai gure eskubide zibilen jabe, eta bai gure osasun eskubidearen jabe. Eta beraz, iruditzen zait, desinteres horren gainean, eragile askok egiten duten lana, eta sektore askotatik, behin eta berriro planteatzen denari erreparatu beharko geniokeela, eta beste sektore batzuek ere erreparatu beharko lioketela. Orduan zuek Euskal Herria Bildutik jarraituko duzu ez, honen alde lan egiten? Madrilen, ekimen desente sartzen urteotan, eta sartzen jarraitzen dugu, oro har, Espainiar Estatuak esartzen duen espetxe politikaren inguruan, bai euskal presoei dagokienez, eta bai oro har, Estatuan indarrean dagoen politika
politikari begira, eta bai Nafarroan, bai EAN ere, bai parlamentuetan, eta bai udaletatik ere, ekimenak planteatzea zinbestekoa da, eta orain pandemiaren kontestuan, saiatu gara, adostasunak biltzen, ez da erreza, sektore batzuek ez diote benetan gaiari daukan sakontasunarekin heldu nahi, baina egoerak eskatzen du, eta benetan urgentea da, halakoak hasieran aipatzen genituen gertaerak berriro, errepika ez daitezen administrazioak bere esku daukana egin dezan. Eta azken finean nork ordaintzen ditu guzti honen ondorioak? Nik esango nuke lehenik eta behin presoek, eta bigarrenik jendarte osoak. Azkenean hemen bizikidetzaz hitz egiten dugunean, bizikidetzara ikitzeko kartzeletako egoera, euskal presoen egoerari irtenbide bat behin eta betiko emateko beharra gero eta geriagoa dela. Eta hori egin ezean, azkenean jendartea da, persona individualetatik edo familia konkretu batzuetatik haratago kostu hori ordaintzen duena. Bizikidetzara ikitzeko dena garelako beharrezkoak eta momentu honetan ekidin daitezkeen sufrimenduak ekiditea beharrezkoa delako. Ez dakit hori bukatzeko zerbait gelditu izan zaigun, aipatzeko, ala zerbait azpimarratu nahiko zenukeen hori gai honen inguruan? Bagian komentatu dugunaren laburpen moduan, ez? Nik uste interes politiko jakin batzuetatik haratago, batzuek mugitzeko daukaten zailtasunetatik haratago, termino humanoetan, lehenik eta behin, pensatu behar dugula, momentu honetan hainbat sufrimenduek egin daitekela, eta horretarako mendekoa dela alde batera utzi behar dena, eta kontziente izatea presoak eta euskal presoak beren eskubideen jabe direla, eta eskubide horiek mahai gainean jarri behar ditugula, eta gutxieneko adostasun batzuk ezinbestekoak direla, estaduak kasu honetan mugiarazi ahal izateko. Eta espero dudala, Nafarroan abian den bizikidetza plan horretan espetxe politikaz eta hori aldatzeko beharraz hitz egiteko aukera izatea eta adostasunak biltzeko. Mila esker, bakartxo guri tarte bat eskintzeagatik. Mila esker zuei. Horrengoan arte. Bai. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Orain, 6 elkarteko Maite Ziganda dugu hemen gurekin. Kaixo, Maite. Kaixo. Zer modu? Oso ongi, pozik hemen egoteaz berriro. Zer ongi. Zu hori, esan dugun bezala, 6 elkarteko kidea zara, ezta? Bai. Eta gogorarazi pixka bat zer den 6 elkartea. Bai, 6 elkartea da, orain dela 20 urte sortu zen elkarte bat. Garai horretan, etortzen ziren Nafarroara, Iruña herrian geunden, eta hasi zen etortzen etorkinak, gehien bat nerabeak ziren etorkinak. Orduan irakasle pare batzuk ikusi zuten eskoletan, institutoetan sartzen ari ziren nerabeak, etorri berriak, eta zailtasun asko zituztela egunerokotasunean martxa hartzeko, matematika edo lengoaian. Orduan sortu zuten 6 elkartea laguntzeko arratsaldetan nivelazioa hartzeko, ikasketetan nivelazioa. Gero urteak pasa ahala, handitzen joaten da etorrera, gero eta gehiago etortzen dira, etorkin gehiago.
orain dela 20 urte, ia oso zaila zen hemen Iruñean edo Nafarroa mailan etorkinik ikustea, eta orain ohikoa da, denok ezagutzen dugu kanpotik etorri den norbait. Orduan, igoera honekin, hasten gara programak edo behar berrietara egokitzen. Ikusten duguna da, bai, eskola mailan arazoak dituztela, baina bere arazoa dela, etorri berriak direla, emozionalki ez daudela oso orekatutak edo, eta behar dutena da emozionalki laguntzea, bai? Zu ongi zaudenean, nik uste dut hau ikasi dugula urte honetan, ongi zaudenean aurre egiten diozula gauza guztiei oreka horrekin, baina gaizki zaudenean batean dena da kaos bat, eta orduan programa berriak sortzen joaten dira, urtero egokitzen gara, behar berrietara. Bai, baina sortu ziren bi programa oraindik mantentzen direla alde batetik jarraitzen dugu arratsaldetan, goizetan institutuan daude, baina arratsaldetan egiten dugula bolondresen bidez, beren ikasketen laguntzaren pizka bat hori zanahoria dela, elkartzen gara, eta, zer daukazu matematikan arazoak, baina lehenengo begiratzen diogu elkarri begietara, zer moduz zaudete, zer moduz joaten da, beste egunean kontatu zenidana zer moduz, joaten dira beraiek sentitzen parte hartzen dutela hemengo talde batetik. Bolondresen tema oso garrantzitsua da, berez da, segi elkartearen, ez baziren egongo ez ginateke ez institutko. Bai, motorra. Zergatik, azkenean da, hemengo biztanleak, hemengo bizilagunak, leku ordenatu batean, harrera ematea. Etorri berri diren nerabei. Etortzen dira 12, 17, 18 urte bitarteko nerabeak, eta gure elkartean parte hartzen dute lehenengo 2 urte horietan, justo etorri berriak direnean. Zergatik, gure espezialitatea delakoz dolu horretan laguntzea. Zein da dolua, nerabe hauek jaio dira normalean, orain arte jaiotzen dira, adibidez, Boliviako herrialde hiri batean, eta han bizitzen dira bere ama, txikiak direnean, noa, hemen oso gaizki gaude, noa dirua egitera, pentsatzen dute errazagoa dela ona etortzea eta lana izatea, gero etortzen direnean ikusten dute ez lain erraza, baina pasatzen dira 10, 12, 15 urte, eta ikusten dute hemen geratuko direla, eta orduan erabaki hartzen dute bere seme-alaba ona ekartzea, erreagrupazioan. Karo, nerabe hauentzako, beraien ama edo figura hori izan da, normalean edo bere amona, edo izeba, eta badituan bere lagunak, nerabeak dira, bere bizitza osoa. Orduan ez ezagun batek baten esaten du, etorriko zara nirekin bizitzera, eta hasieran oso gauza berezia da, ezagutuko dute bere ama, eta urturitasuna hori eta emozioa ematen die, baina, gutxinaka ikusten dituzte edo bizitzen dituzte hemen gertatzen diren zailtasunak. Orduan, zailtasunik ikasten direnean, migratzeko dolu horretan hasten da jetxiera sakona, eta hor hasten gara guk lanean. Baditugu elkartean gizarte langile eta profesional desberdinak kontratatuak, baina berez, formazioa eta lan motorra bolondresak egiten dute. Harrera ematen diete, talde horietan, aurten gainera talde txikiagoak izango dira, eta astean bitan elkartzen dira, eta hori bolondresa orain hasiko gara aurrian, kurtsoa, eta beren konpromisoa da maiatza arte. Ze oso garrantzitsua da, sortzen den binkuloa. Sortzen den hor binkuloa, beraiek bizi dute asko joan eta etorriak, pertsona desberdinen joan eta etorriak, eta oso garrantzitsua da denboral, gutxienez kurtsoan mantentzea. Eta horretaz aparte, talde txikitan, hasten dira lasaitzen, badakite badagoela hor elkarte bat, horkoak direla, pertenentzia hori, ni badaukat unibertsitateko lagunak, herriko lagunak, badaukat norbait, zerbait, beraiek oraindik ez dute hori sortu, orduan hasten dira hori sortzen,
Eta astean zehar talde txikitan eta leku itxi batean elkartzen gara, baina ostiraletan eta asteburuetan egiten duguna da elkartu aisialdi espazioetan, eta hor lehenengo elkar ezagutu, beste jolasen bidez edo urte adina berdinekoekin, hemengoak eta hori etorkinak, denak elkartzen gara, dira talde interkulturalak, eta hortik aurrera hasten gara ezagutzen beraien gustoak, zer duten gusto. Gustoko futbola edo musika eta hemen baditugu baliabide pilo, beraiek prest daudenean indar hartzen dutenean, esateko begira, hemen daukazu zure lekua, hau da, parte hartzeko, gure komunitatean begira. Eta orduan, animatzen ditugu eta laguntzen diegu, hori. Gustatzen zaien jarduera horietan, Hori da, Gaztediaren etxean dauden ekintza desberdinetan apuntatzen, edo, baditugu baliabide pilo, hemengo Berriozarkoak badira, Berriozarren dauden, ez dakit, ekitaldietara edo taldetara etortzen, edo, Orain dela 2 urte gutxi gora bera, hasi ziren etortzen ez bakarrik erreagrupazioan etortzen zirenak, baizik eta baita familia osoak. Igual bere herrialdean joan behar izan dute, bere herrialdetatik ez zeuden ongi, edo bere bizitza arriskuan zegoen eta familia guztia etorri da. Karo, kasu hauetan ez dira egon bere ama beti egon da berarekin, baina beldurra asko pasatu dute, eta irtetea horrela korrika eta ezer hartu gabe, eta sentsazio hori gero ona etortzea, eta badakizu hemen dugun legedia, etorkinekin ez dela oso, ez dakit, ez duela gauzak oso erraz jartzen, 3 urte egon behar duzu, lana, permiso hori izan arte, eta orduan, beraiek ere parte hartzen aldute. Badaukagu normalean, itxaropen zerrendan 50 lagun inguru. Itxaroten sartzeko zuen programan? Bai. Orduan, saiatzen gara ongi, analizi sakona egiten, nork behar duen gehiago, edo, Eta orain dela urte bat, gutxi gora bera, urte terdi, hasi ziren Nafarroan ezen oraindik gehiagi ezagutzen, eta, sei elkartean, urtean 3 edo 4 etortzen zirela, familia gabekoak. Gehien bat Marruekos, edo Senegal, edo Mali, hasi ziren, batean etorri ziren, zenbakia potentea, Eta orduan, Nafarroako gobernuarekin hizketan, eskatu ziguten baita, aisialdi parte horretan, beraiek ere ezagutzea eta laguntzea, hemengoak sentitzen, hori da, integratzen. Eta horretan gaude. Orain, ez dakit, 450 lagun inguru, atendituko ditugu urte batean, urtean zehar. Eta familiak baita, erreagrupazioan dauden edo baita lan egiten dugu familiekin. Azkenean, familientzako baita elkartzen gara hilabetean behin eta hor elkar ezagutzen dute. Beste familia batzuk baita berez, hemengo familiak ere egiten ditugula, hemengo tailerrak jakiteko nola nerabei, lagundutan, bereiek ere sentitzen dute batean, beste amatxo aitatxoak ezagutzen dutela, gutxi gora bera berdintxu daudela, eta hori baita laguntza da, eta parte hartzen dute baita programa desberdinetan. Eta zenbat bolondrez behar dituzue? Zelan pila egiten duzue, 450 pertsonekin egiteko? Bai. Karo, aurten aldatu da gauza. Orain murriztu dira talde kopurua, orain ezin gara egon hainbeste, baina gutxi gora bera 90 lagun behar izango ditugula. Orain ja ez gaude bakarrik Iruñerrian, orain Nafarroa osoan zehar gaude, eta pertsona orain arte parte hartzen zuten bolondresak, baten bat, igual 15 urte zeraman bolondrez izaten, baina orain arriskuko pertsona da, orduan, horiek ere zaindu behar ditugu, Orduan, gutxi gora bera, igual 90 gehiegi, baina programa bat eta beste eta pertsona batzuk bakarrik egun bat aldutela, eta saiatu gara, buelta ematen, eta esaten adibidez Marzilan edo Tuteran 2 egun egon behar baldin badugu, astearte eta ostegunetan, astearte izango dira bolondrez batzuk, eta ostegunetan beste batzuk, eta egin behar diren
aurrera eraman behar diren programak desberdinak dira, egun batean eta bestean. Eta egoera guzti honek, COVID-arenak, nola zaindu du egoera? Bai. Esan dut, nerabea buena. Bai, nerabe eta familiena. Justo, gauza asko gertatu dira, udan egon gara, lan paratu ezin. Bai, karo, azkenean beraiek etorri dira eta nik nuen nire WhatsApp taldea edo nire, ez dakit, nire komunitatean benukan ja nire jolasa edo, baina hauentzako zaila egiten da, orain justo, jartzen diguten limitazioekin zaila egiten da erlazionatzea edo lagun berriak egitea. Bueno, ez da gaurko gaia, baina imagina, bolondrez nerabea izatea eta zer ligatzeko edo, zaila da. Kasu honetan, egin duguna izan da mantendu, justo konfinamendu itxiera horri gertatu zenean, nerabe guztiekin erlazioa mantentzen jarretu genuen, foro bat ireki genuen, eta hor jarraitzen zuten erlazioa mantentzen, taldeko erlazioak, eta baten bat arazo bat zeukan, bai kontatuan jartzen ginela edo institutuarekin, edo behar zenarekin. Oso egoera nik uste dut guztientzako. Bakoitza begiratzea bere bizitza, nola izan zen guzti hori, eta hemen berdin, igual. Baina bai denbora pasa hala, hasi ginen ateratzen, etxetik, eta bai etorkinentzako edo zaila egiten zela ulertzea, egon gara itxitak eta batean mundu guztia ateratzen da, eta lasaitasun, bai beraiek ardura beste ikuspuntu bat zeukaten, baina saiatu ez ateratzen edo ez dakit, beldurraren beldur, batzuk bere herrialdetatik irten zirenak, eta, karo, ez dauzkate oraindik ez paperik, ez eserrez, karo, erosketak egitera ateratzea oso zaila zen, karo. Ateratzen naiz etxetik, polizia bazegoen, polizia gehiago, eta paratzen dizute, zure dokumentazioa, ez daukat dokumentaziorik, eta beldurra hori zegoen, beraien gainean. Orduan, saiatu laguntzen, igual poliziarekin, polizia komunitarioekin, edo zelarekin hitz egiten, eta lasaitasuna transmititzen, baskaldo barzelakoz, jan barzelakoz, bai egoera larriak, gertatu direla, bai. Gero, ikasturtea jarraitzen zuen, eta batzuk ordenagailurik ez, edo wifia oso wifi, orduan, horretan ere laguntza, kontutan izatean. Nik uste dut, hezkuntzatik oso, kontutan izan dutela, egoera hau, baina batzuentzako ezen erraza esatea ez daukat. Onartzea ez daukat eta ezin dut, batzuetan ez da erraza. Bai. Baina, orain, udan programa berezi bat daukagu, hemen Iruñerrian, etorri berriak direnentzako, eta oso ongi funtzionatu du. Azkenean, bereientzako batean da, etxetik atera eta leku batean erlazionatzea. Orduan, funtzionatu du oso ongi. Hala ere gertutasunik gabe, agian distantzien kontuarekin. Bai, eta oso ongi zaintzen familia guztia. Bai bolondrezak, bai nerabeak eta baita familiak ere. Baina distantziarekin, musukoa, gelak, hori. Baina jarraitu duzu, alde izan duzuen guztia egiten. Bai, nik uste dut sei elkartea orain baino gehiago garrantzitsua dela, ez? Nerabe hauek izatea leku bat eta hemengoak sentitzea eta guk ere jarraitzea, ikusten ongi daudela eta hartzen dutela bidea, integrazioaren bidea, eta hori oso garrantzitsua da. Bestela igual galtzen ditugu, ez dakigu oso ongi nola dauden, izkutatzen dira edo musikoaren atzean edo, ez? Honi gogoratzen dut neska batekin, nerabe batekin hitz egiten eta esaten hori institutuan, zer moduz institutuan, ongi, ez? Baina ez ditut lagunak. Hori hau guztia baino lehen, eta patio orduan zer egiten duzu? Patio ordua beti izaten da, erlazionatzeko. Izkutatzen naiz hor, etxe batean, izkutatzen naiz hor sartuta eta pasatzea denbora alik eta lasterren, ez? Azkenean orain musikoarekin eta dena errazagoa da, barrura sartzea eta... Izkutatzean, bai. Ni oso ongi manejatzen ez gure hizkuntzean, baina imagina ez duzula, ez arela ongi manejatzen, eta hitz egiten duzu musikoarekin zaila dela, ulertzeko,
ez dizu lertzen, errepikatu behar duzu, azkenean nekeak eta, bueno, pues ez du errazten, ez? Orduan, inoiz baino gehiago garrantzitsua da jakita bizitzen musikoarekin, badaki epe motxerako izango dela, baina ikasi bizitzen musikoarekin, ikasi erlazioen natzen, baina gauza guzti horiek garrantzitsuak dira gehien bat nerabetasunean, ez? Beraien beharrak direlako, hori, beraien urteko beste adin berdineko lagunekin, ez, egotea eta bueno, pues, astea, bere proiektu, bizitzako proiektua aurrera eramaten. Eta bolondresek zer da egin behar dutena? Begira, gehien bat, harreran hartu, osea, ongetorria eman. Ongetorri, ez, hemengoa zara, ja nire bizitzako parte garrantzitsua zara, eta ni zurekin egongo naiz, egun hauetan, adibidez Iruñean badaude talde desberdinak, edo astren eta asteazkenetan, edo astearte eta astegunetan, bueno, pues hori nimen egongo naiz, ez, bi egun hauetan, eta azkenean sortzen da horrela familia antzekoa, ez? Orain dela gutxi, pasaden kurtsoan voluntaria bat, orain ja bueltatu zen bizitzera, bera ikaslea zen unibertsitatean, bueno, guzti honekin bueltatu zen bere herrira, eta esaten zuen, ez, ze zaila izan zen berarentzako, lehenengo hilabeteetan, unibertsitatean hasi ez zuen inorra ezagutzen, eta batean hasi zen sei elkartean, eta batean bihurtu zen bere familia, ez? Osea, ja bazekien hor zeudela pertsona horiek, eta bera bolondresa zen, ez? Baina sortzen den, hori, laguntza erlazioa, gainera laguntzen dutela denek den hori, ez? Esaten dute, ni etortzen nintzen laguntzera, eta batean nik lagundua izan naiz, ez? Nik uste dut hori dela elkartea, familia, ez? Familia bat sortzea, non hasi, non parte sentitu, eta lasaitasunez, espazio seguroan, hasi, ez? Pentsatzen zeinek dira nire helburuak. Zer da ni nahi dudana, eta eutxi gogor, eta hori. Orduan ez diezu baldintzarik eskatzen bolondresei, edo nork eman dezakizena? Konpromisoa, bai. Bai eskatzen dugu 21 urte baino gehiago izatea. Eta hortik aurrera konpromisoa edo denbora izatea, ez? Bolondres batzuk etortzen dira eta eskeni orain langabezian geratu naiz eta denbora daukat, baina zer gertatzen da, orduan esaten diegu, ekarri pastak, familia baten barruan hori gertatzen da, ez? Baita, lana aurkitu dut, festa bat egiten dugu, baina festa egitea taldearekin. Pastak ekarri aurten ja ezin dira pastak ekarri, baina, bueno, gure begirada polita eraman, eta esan, super gustora egon naiz, baina lana atera zait, eta ezin izango dut jarraitu taldean. Baina hori da, jakitea, nerabeak egoten dira, baina ikusten dutenean ja ongi daudela, eta ez dutela behar, alde egiten dute, ez dute zergatik egon behar kurtso osoa, ez? Eta horretan ere gu oso azkarra gara, bat bajan ematen bada, urrengoa sartzen da, ez? Behar dugunean, beraiek ja nabaritzen dute, ja ongi daudenean ez dute eskia ez dut behar, baina lagundu nahi dut. Igual, bolondrez izango zara, hori aisialdiko taldeetan, edo mendi taldeetan, badaukagu mendi taldeak, larun batero, eta, bueno, bai. Eta aipatu duzu, Iruñeaz gain ez, beste toki batzutan ere sortu dituzuela talde? Bai, bueno, bizitzera joan dira, familiari gabeko nerabe eta gazteak, eta ara joan gara, beraiekin, solasean egoteko, eta Altsasun, lehen zeuden nerabe gehiago, orain bakarrik Altsasun daude, eta Altsasuko biztanleak lagunak oso eskuzabal izan dira, gogo pilarekin hartu dute, eta sei elkartea bakarrik dago hor, bizka bat jarraitzen, zertan aportatzen aldugun. Baina, bai, ateraldiak egiten ditugu, edo musikoaren derrigorrezko, erabilera derrigorrezkoa jarri zutenean, tailerrak egin genituen herri bakoitzeko emakumeekin, edo gizonekin gehien bat ziren emakumeak, josten zekiten emakumeak. Orduan, Altsasun gaude, baita Lizarran, eta Lizarran mugitu gara, uda honetan, eta Bilatuertan oso harrera ona eman diguten, oso eskuzabalak Bilatuertan, hemendik bilatzen diet musu bat, herri guztiari, oso nabaritzen da, ostras,
eskuzabalak, herri batean eskuzabalak direnean nabaritzen da, ez? Eta gogoak dutenean eta ulertzen dutenean komunitatea garela, pertsona guztiak parte hartzen dugu komunitatean eta pertsona guztiak ongi gaudenean komunitatea nabaritzen da, ongi sendo dagoela, ez? Baina zer gertatzen bada edo alde batera uzten baditugu, ez? Komunitateko pertsona batzuk, arazoak sortzen direla, eta orduan, bilatu hortan aurkitu dugula komunitate ideia hori, ez? Eta oso harrera ona eman digute. Eta gero, Marzilan, berez familiari gabe dauden nerabe eta gazteak etortzen direnean, Iruñera etortzen dira, baina nortik Marzilara, Marzilako zentro batera pasatzen dute. Orduan dira, etorri berriak direnak, eta hor bai gaztelania ikasteko beharra ikusten da, edo erreforzatzeko. Beraiek gaztelania ematen dute goizetan, bere errekurtsoan, eta gu egiten duguna proiektuen bidez, egunerokotasuneko gauzekin baita indartu. Liburutegira joango gara, bereiek ere baliabide hori ezagutzeko, eta han egingo dugu proiekturen bat horren inguruan. Eta Tuteran. Tuteran, Buñuelen ere egongo dira. Toki askotan. Bai, toki askotan gaude, eta hori sei elkartea oso denbora gutxian handitu behar izan du bere baliabide guztiak, eta, baina nik uste nahiko ongi, moldatu garela, bolondresak eta langileak eman dute guztia, baina, nabaritu dugu nekea, orain iraian nabaritu dugu udako nekea, eta pasaden kurtsoko nekea, ze izan zen, batean dena konfinatutak eta sortu behar dugu leku bat erlazionatzeko eta eta izan da, pizka bat erotzekoa. Baina egin duzu, Bai, egin dugu, bai. Eta ongi, posik gaude egindako lanarekin, baina, baita hortik atera dira, indartu behar dugula adibidez online egotearena. Online egotea ez da erraza. Karo, ez da erraza. Ez bakarrik zu daukasun formakuntzaren gatik, baizik eta dituzun baliabideen gatik, eta horrekin kontatu behar duzu, ez da erraza. Orduan, orain ere, hori bolondresen bila zabiltzate, ongi etorriko da jende berria eta laguntza gehiago. Bai. Bolondresen bila gaude, orain aste honetan hasten dira formakuntzak, ze datorren astean urriaren 5ean hasiko da kurtsoa, eta orain aste honetan formakuntzak hasten dira. Formakuntzak hasi bolondres berrientzako egiten da formakuntza berezi bat, horrela ulertzeko zer den migrazio dolua, eta ulertzeko nola den zer diren elkartearen helburuak eta bat. Eta gero sakontzen, zu espazio honetan egon behar baldin baduzu, begira, helburuak dira hauek, eta sakontzen dugu bakoitza bere programan zein den bere lana. Baina orain bilatzen ari dugu, adibidez, gainera, bolondresa izan nahi baduzu, badaukazu aukera. Tuteran egongo gara astearte eta ostegunetan, Marzilan astelehen eta asteazkenetan, Lizarran baita, astelehen eta asteazkenetan, Iruñan asteko egun guztietan, badago aukera. Gure webgunean sartzen bazara, hor aurkituko duzu informazio gehiago. Altsasun adibidez ostegunetan egoten gara. Hori bai, hasiko da kurtsoa, segurazki bolondresak kontatzen, adibidez egin dugu orain, sakondu dugu, prebentzio plan horretan, kontingentziaz deitzen den horretan. Igual orain aste honetan bolondresekin elkartzen gara, edo nerabeekin, edo familiekin, ez dugote, ongi legoke, ez da gauza itxi bat elkartea bezik, eta joten gara, egun eta ebaluaketak, ebaluazio sakonak egiten ditugu, hilabete, eta amoldatzen joten gara. Eta gaur egun, ez da... Hori egin behar da, ze bestela? Ez dago besterik, maja, ez dakizu gaur normatiba bat daukazu, legedi bat, eta bihar aldatu dizute, eta aldatzera dena, Orduan norbaitek interesa izango balu, esan duzun bezala zuen web-orriaren bidez? Bai, webgunean informazio guztia jarri genuen, eta hor badago informazioa edo telefonoa edo e-mailez idazteko. Hori bai, elkartera etortzeko zita eskatu behar da, orain... Egoera dela eta, Bai, kontrolatzen dugu asko, harrerak eta
Eta gero hori, elkar bizitza taldeak egiten ditugu, orduan, aurten bai oso zorrotz jartzen ari gara taldeekin eta baina, tokatzen dela. Bai, eta zaindu behar dugu, familia zaintzen dugu, nik uste orain hasi direla eskolak eta institutuak lehen aitona monak laguntzen ziguten, eta orain familia guztietan. Orain saiatzen gara, familia zaintzen eta ez hurbiltzen gehiegi, hau berdin. Zaindu familia, bolondresak, nerabeak, familiak eta denak ongi. Berez egon gara, udan lan-talan ez dugu paratu eta ez dugu izan arazorik, hori bai, baina musukoa jarri eta mantendu behar da, norbait egon behar da hor arduratsu taldeetan, arau guztiak betetzeko, eta ongi. Arazori gabe. Bai. Ezakit ja bukatzeko mezuren bat bidalen eko zenuken ala zerbait azpimarratu? Bai. Ni esango nuke, ni arazo bat daukadanean nire bizitza, azken batzutan ez naiz konturatzen nire ondoan daukan arazoaz, eta nik uste orain inoiz baino gehiago, eta ikusi dugula, komunitatea indarra asko daukala, eta komunitatea sendotzeko guztien laguntza behar dugula, orduan ez ahaztea, naiz eta etorkinak izan, hemengoak direla, gure bizilagunak direla, eta denon artean gauza asko egiten aldugula, ez bakarrik laguntza beraiei eman, beraiek ere asko laguntzen dute, gogo asko daukate hemengoak izateko, eta ez ahaztea, ez direla, batzutan irakurri dut, etorkinei buruz eta Europan esaten dutela, itziko dituztela mugak edo ez dakit, eta, nik uste aportazio bat dela, gurerako, eta begiratzea beste begirada batekin, hori. Mila esker, Maite, eta jendea animatzen den bolondrez bezala. Ni benetan, merezi du, eskerrik asko. Hurrengoan arte. Agur. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso! Arratsaldeon, bai. Hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zein proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek.
Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Goazen orain, aste hontako agenda errepasatzera. Asteazkenera arte eta Exponifen barnean, Flavita bananaren erakusketa egonen da ikusgai Baluarten musutruk. Gainera, igandera arte, Nafarroako 11. komiki azoka ospatzen ari da jarduera desberdinekin. Jarduera guztiak doainik izango dira, baina lehenagotik online izen ematea beharrezkoa izango da. Horretaz gain, igandera arte ere, edizio, liburu eta disko azoka ospatzen ari da Gaztelu plazan. Asteazkenean bestalde, antzerki aroa hasten da eta birritan bortxatua antzezlana izanen da ikusgai arratsaldeko 8 antzerki eskolan. Sarrerek 8 euroko prezioa izango dute. Ostegunean, 8 Atarrabiako kulturetxean, Nafarroako Orkestra Sinfonikoak kontzertua eskainiko du 5 euroren truk. Ostegunean ere, baina Barañaingo musika eskolako patioan, bertso jaialdia izanen da 7 Mintxo Astiz, Maialen Lujanbio, Aitor Mendiluze eta Erika Lagomaren eskutik. Ostiralean, Atarrabiako kulturetxean baita ere, baina arratsaldeko 6 Zurginaren ipuina aurrentzako antzerkia egonen da eta sarrerek 3 euro balio dute. Eta azkenik, ostiralean, Xaxardi ipuin kontaketaren 2 saio egonen dira Barañaingo udaletxeko erabilera anitzeko aretoan. Lehenengoa 5:20 gutxitan izanen da eta bigarrena arratsaldeko 6. Gaurko hau izan da guztia. Orain, bukatzeko, Amaiurko Arkeologia Museoko irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker eta bihar arte. Ongi etorri guztiei, gaur Amaiurko Arkeologia Zentroan bisitaldi bat eginen dugu. Abuztuan 8 zabaldu genuen lehenengo aldiz zentro hau, eta bertan aurkituko ditugu gure Gaztelu zahar honetan lurrazpian aurkitutako aztarna eta material arkeologiko ikusgarrienak. Amaiur herri txipia dugu, gaur egun 300 inguruko biztanleak dira. Gorramendiko magalean dagoena, Otxondoko oinean, eta Euskal Pirineoaren ederrenetakoa den herrixka dugu honako hau. Baserriz osaturik, harrizko etxeak, txuria, bere mendilarreak, bere basoak, izugarrizko kultur eta natur paisaia da. Zergaitik hemen, Gaztelu hau, Pirineoa pasatzeko Otxondo mendatea ez du altura handia, 600 inguruko metroak ditu. Eta Iruñako hiriburua kostaldeko portuekin lotzeko oso bide erraza zan, eta horregaitik Gaztelu bat eraiki zuten hemen Baztango haitz baten gainean kontrolatzeko bide garrantzitsu hori eta baita ere bide sareak, bide ordainsariak jasotzeko eta baita ere lurraldea nolabait ere zaintzeko. Horregaitik
gure gazteluak bere garrantzia izan du eta Nafarroako erresumak hemen eraiki zuen gaztelu hau duela 800 urte. Amaiurko arkeologia zentro honetan, arkeologoek 14 urtetan zehar lurrazpian aurkitutako aztarnak erakusten dira. Hasiera batean, Erdi Aroko gazteluan, 12-20 inguruko soldaduak egoten ziren. Eta beraien eguneroko bizitzatik utzitako hondar batzuk vitrina hauetan erakusten dira. Gaztelua mantentzeko, beti bezala, dirua behar zan. Hemendik pasatzen ziren komerzianteak, hemendik garraiatzen ziren ardoak, gariak eta barreko merkantziak ordaindu behar zuten portua, Otxondoko portua pastu baino lehenago. Komerzioa betidanik izan dugu gure Nafarro honetan eta gehiago Iruña kostaldeko portuekin bide honetan. Horregaitik txanponak azaldu dira gazteluan garai guztietakoak, 12. mendekoak, 13. mendekoak, 16. mendekoak, eta Europa osotik etorritako txanponak, Danimarkatik, Eskoziatik, Frantziatik, Gaztelatik, Portugaletik. Horrek adierazten du irikita gaudela, Europako bidesarietan geundela, eta gaztelua kontestu horretan kokatzen da. Soldaduek armak erabiltzen zituzten eta horietako batzuk hemen erakusten ditu. Adibidez, lantza punta eder bat, izugarri ondo konserbatua, iaia 25 zentimetrokoa, edo ohikoak direnak gezipunta, arkuekin eta ballestakin erabiltzen zituztenak. Burdinezkoak dira eta denboran zehar mantendu dira. Zura ez da mantendu, organikoa delako, baina burdinezko elementua jantzietan zituzten apaingarriak, hemen ikusten diren modukoak, urre kolorekoak, uniformetan zeuden apaingarri ere bai hemen erakusten dira. Horrek adierazten digu hemen zeudenak soldaduak zirela eta ondo prestatuta bere funtzio militarrari aurre egiten. Beti pensatzen dugu gazteluan zeuden soldadua beti borrokatzen egoten zirela, baina beraiek eguneroko bizitzan beharrezkoak zituzten lanamesak, zeramikazko lapikoak, labantxoak, edo tresneria hori azaltzen da gazteluaren lurrazia. Eta baitere jaten zituzten hainbat animalien ezurra, batez ere deia, txerriak eta ardien ezur txikiak. Azken batean zurezko egiturak zeuden eta zurezko zolen tarteko zirrikituetatik erortzen ziren ezurtxo hauek edo beraiek galtzen zituzten zeramikako zatitxoak edo txanpon txikiren bat eta guzti hori mendez urtez joan ziren pilatzen lurrarekin batera eta horri esker badakigu zer jaten zuten edo zenolako tresnak zituzten egunero. Oso importantea da jakiteko gazteluaren ohiko bizitza nolakoa zen. Zorionez, Nafarroako Erdi Aroko erresumak bere diru kontu guztiak txukun
idazten zituen. Eta adibidez, hemen ditugu garai hartako bi dokumento. Non aipatzen dira gazteluan egindako obrak eta zenbat kostatzen zuten eta zenbat ordaintzen zuten. Beti latinez idatzita dago eta oso grafia bereziekin. Hor daude gure gazteluaren lehenengo aipamen historikoak, 12. mendekoak, eta baita ere zen olako bilakaera arkitektonikoa izan zuen gure gaztelu honek. Amaiurko Erdi Aroko gazteluaren bukaera 1512 suertatu zen. Hain zuzen ere, Nafarroako konkistaren hasieran. Gure gazteluarentzat garai importantena izan zen. Gazteluarentzat eta baita ere Nafarroako erresumarentzat. Zeta Erdi Aro arte Nafarroako erresuma independente bazan Europako kontestuan. Garai hartan, Eskozia ere bai, erresuma independentea zen, edo Granadako erresuma ere bai independentea zen. Konkistaren ondorioz, gure Amaiurko gazteluak transformazioa eta aldaketa handien izan ditu. 1512, konkistaren ondorioz, arma berriak etortzen dira Nafarroan, artilleria zabaltzen da, eta konkistatzaileek erabakitzen dute Amaiurko gaztelua handitzea eta baita ere Iruñeko gaztelua handitzea. Behar zuten hemen Baztango txokonetan gaztelu potente bat eta egokituta artilleriari aurre egiten. Ikusten baduzue, atzekaldeko plan honetan, berdez dagoena da Erdi Aroko gazteluen mugak eta harresia. Eta konkistatzaileek erabakitzen dute Erdi Aroko gazteluari gehitzea bi baluarte gogorragoak, handiagoak, kainoiei aurre egiteko eta baita ere beraien goiko plataforman kainoiak jartzeko. Horrela, lortzen zuten gotorleku sendo bat aurre egiteko etsaiak. Amaiurko gaztelua handitzen dute eta soldadun kopurua baitere handitu egiten da. Horregaitik behar dute hurbiltegi berriagoa eta handiagoa. Eta eraikitzen dute hurbiltegi bat. Eta hori da beste obra importante bat. Zeta gaztelu batek behar du bere barnean ur garbia. Urik gabe gaztelu bat segitu errenditu egiten zen. Espainia konkistatzaileek bertzea bertze gazteluko ate bat blindatu zuten eta hortarako Donestebeko aroz bati enkargatu zioten lan hau. Lan honen fakturak eta lan honen kontratua artxibuan jasota daude. Oso historia polite da honako hau. Zeta azken batean ate hau gure gazteluan 7 urte inguru egon zen. Eta gero, 1822an, errenditu zanean, konkistatzaileek oparitu zioten jatorrizko atea Ursuako jaunari. Geroztik, jatorrizko atea Jauregi Zarrean konserbatuta dago, Arraiozko Jauregi Zarrean. Gerra egiteko formak eta moduak ere bai aldatzen dira. Arma berriak zabaltzen dira.
artilleria. Gerrarako aurkikuntza importantea izan zen. Artilleriak aldatu zuen Europan gerra egiteko modua. Erdi Aroko gazteluak zaharkituta gelditu ziren. Eta gure Amaiurko gazteluan aurkitu ditugu Nafarroan konserbatzen diren garai hartako artilleriaren proiektil eta arma mota importantenak. Azken batean, kainoi mota ezberdinak zeuden, handienak, bombardak modukoak, eta aurkitu ditugu kainoi bolak ugari gazteluan zehar toki ezberdinetan, batzutan kainoi bola horiek azaldu dira harresiaren sartuta, edo batzutan azaldu dira kainoi bolak eztanda eginda eta zatikako ditugu. Pentsatu behar dugu, kainoi bola bakoitzak 14,5 kilo zituztela. Eta guztiak daude burdinez egindakoa, mazizuak dira. Bertzelako proiektilak aurkitu ditu. Txikiagoak direnak, kanpotik berunazkoak eta barruan harima burdinezkoak, edo baita ere aurkitu ditugu baiesta burdinezko punta izugarriak, batak sinestezina bada oraindik kontserbatzen ditu zurezko zatiak. Eta baita ere aurkitu ditugu aizkora batzuk, espata batzuen zatitxoak, eta garai hartan erabiltzen zituzten burdinezko trakak laburuzko jantziak zituzten, eta kanpotik batzutan nola baitare babesa bezala burdinezko plakatxo batzuk zituzten josita. Eta horietako batzuk ere bai aurkitu ditu. Azken batean, artilleriaren kontra beharrezkoa ziren harresia handiak eta babesa handiak bai pertsonentzat eta baita ere gazteluarentzat. Bere ondoan baita ere bazeude kainoi proiektil zatitxoak eta garai hartako beste elementu batzuk. Zorionez, beste harrien azpian konserbatu da garai hartako arma oso bat. Aipatu dugun moduan, gaztelu guztietan hurbiltegi bat egon da. Ura garbia. Etxaia kanpoan dagoenean, ura eduki behar dute. Bestela gazteluak ez du etorkizunik. 1982an, abuztuak 11an, gaztelua lehertu egin zuen. Eta horrekin batera hurbiltegi ere bai lehertu egin zuen. Hurbiltegi honen barnean, harri blokeak ateratan, 5 metro azpian, aurkitu ditugu elementu oso bereziak. Batez ere, ura eramateko alde batetik bestera, zeramikasko pitxarra osoak aurkitu ditugu, eta harritzekoa dana zurezko elementuak aurkitu ditugu. Besteak beste, ura ateratzeko erabiltzen zuten pozatu. Zura konserbatu egin da. Naizta 500 urte pasa konserbatu egin da. Zerbaitik, oxigenoa ez zegoelako, argia ez zegoelako, temperatura konstante bazalako, eta testuinguru horretan organikoak diren elementuak konserbatu dira. Baita ere, konserbatu da txirrinka, polea, zurezko polea bat, pozala, barnetik ateratzeko. Dokumentazioan arrasondi aipatzen da nola jartzen dituzte polborako kupeltxo batzuk hainbertze tokitan gazteluan zehar. Baluarte handietan eta hurbiltegiaren ondoan.
Eta hemen ikusten dugun moduan, lehertu egin zuten gazteluan eta indargabetu utzi zuten gazteluan. Horren hondakinak zabaldu ziren mendi malkar guztietan zen. Konkistaren inguruan daukagun aztarnategi edo memorialeku importanteena Amaiur. Hemen azkenengo erresistentzia tokia suertatu zen. Behintzat, gure aurrekoek horrela kontatu dute. 1822tik, hainbat idazle, hainbat agintari, hori idatzi dute, liburu zaharren bitartez, hemen erakusten diren, 17. mendeko kronika eta jatorrizko liburuak erakusten dira, nun laudatzen zuten konkistatzaileen garaipena edo pixkanaka aipatzen dira barnean zeuden nafartarren izaerak edo virtudeak. Azken batean, gauza bat da historian gertatutakoa eta beste gauza bat da nolabait ere mitifikatutako ekimenak edo gertakizunak. Hemen, vitrina luze honetan, gure memoriaren altxorrak erakusten dira. Batzuk lehenengo aldiz, 17. mendetik edo 18. mendeko liburu ederrak daude, edo 19. mende bukaerako eta 20. mende hasierako jatorrizko dokumento, argazki, liburuk, kuadroak, argitalpenak, guzti horiek dira Iturralde Izuit, Kampion, Altadin, garai bateko ikerlarien aztarnak dira. Guztiak erakusgai, bisitariek ikus dezatela nola Nafarroan eraiki dugu gure memoria konkistaren inguruan eta Amaiurko gazteluaren itzalean. Pasarte guztiak sartu ditu. Baita ere, Gerra Zibilaren garaia, frankismo garaia eta 1982 arte. Urte horretan, herriak erabaki zuen monolitoa berriz ere berreraikitzea. Azken batean, zentro honetan gure identitate historikoarekin topo egiten du. Nafarroaren bilakaera historikorako ezinbesteko tokia dugu arkeologia zentroa. Guztiok bizitatu beharrekoa eta guztiok gure historiarekin nolabait ere topo egiteko, ikasteko eta izaera kritiko batekin bakoitzak bere ondorioak atera izateko.